Aurten, transfobian jarri izan nahi dugu arreta. Azken aldi honetan gorakada handia izan duen indarkeria mota bat delako. Transauzia eztabaida publikora eraman nahi izan da, baina transfobia ez da iritzi bat eta. Hori dela eta ezin da debate publikora eraman. Transfobia fasismoaren eta kolonialismoaren zerbitzura dagoen indarkeria da. Izan daitekeenaren ideia bakarra ezartzen du eta ideia horrekin bat ez datorren, zigortzen du. Kolonizazioak eta ipar globalak inposatutako ikuspegi binarista jarraitzen du. Mendebaldiak isildu aurretik, genero desberdinak aitortzen zituen jatorrizko herrien kosmobizioa ezabatuz. Argi izan behar dugu politika transfoboak eta transmisoginoak transpertsonen aurkako indarkeria mediko eta instituzionala eta diskurtsoa, makinaria, fasista eta beste adierazpen bat direla. Gurutzetako ospitaleko genero identitateko unitateak eragiten dituen indarkeriak salatzen ditugu. Unitate horrek bere erabiltzaileak patologizatu eta arreta ukatzen dituen barne protokolo bat jarraitzen du. Jo puntuan jartzen gaituzten diskurtsoak salatzen ditugu. TERFak ez dira feministak, transfoboak eta putofoboak dira. Jasaten ditugu indarkerien konplizeak alegia. Transa, ezbitarra, travestia, queerra, sexu langilea izatea ez da arrisku bat. Arriskua bizitza adigarri bat nork izan dezaken eta nork ez erabakitzen duen sistema batean bizitzea da. Langile klaseak gai honekiko posizionamendu argia hartzea eskatzen dugu. Gorputz oker bakarra poliziarena da. Ez dago harrotasunik. Ez dago harrotasunik pertsona migratuak eta razializatuak jasartzen eta kriminalizatzen diren bitartean. Naskatuta gaude sarekada arrazistekin, arraza profilaren araberako kontrolekin, espazio publikotik kanporatzeekin eta praktika horietako askoren arduradun eta aurten Bilbao Bizkaia Harro babesten duen ertzaintzarekin bebai. Praideko desfilean ibili den polizia, jipoitu, etzetik bota, giltzapetu eta iraltzen gaituen polizia bera da. Memoria historikoa daukagu eta ez dugu ahazten gaurko eguna errebolta batetik jaio zela. 1979an Stonewallen, Marsha P. Johnsonek eta Silvia Riberak, bisexu langileek, trans ekintzaile beltz eta marroiekin batera, queer pertsonenganako polizia indarkeria sistematikoaren aurka lehen garria jaurti zuten. Nabarmentzekoa da sexu langileek oso paper garrantzitsua izan zutela errebolta horietan, eta historikoki bigarren maila batean geratu direla. Azken urteotan, sexu langileak klandestinitatera eta prekarietatera are gehiago eraman dituzten jasarpenak eta lege aldaketak pairatu dituzte. Horregatik, garrantzitsua da haien borrokaren alde posizionatzea. Era berean, ez dugu ahazten, Stonewalleko matxinadak gertatu eta 10 urte geroago, polizia batekin zuela Francis travestia Errenterian Euskal Herrian. Eta ez dugu ahazten gaur egun, estatuaren indare represiboak direla langile klase disidentearen, arrazializatuaren eta prekarizatuaren aurka oldartzen jarraitzen dutenak. Ez dugu ez da ahazten, fasismoa dela kapitalismoak hartzen duen forma krisia dagoenean. Ez da kasualitatea arrazakeria eta transfobia bere adierazpen nagusiak izatea. Deportazioak eta poliziaren indarkeria, Palestinar herriaren aurkako genozidioa, mundu mailako politika transfoboen gorakada, ekosidioa eta herri indigenen subironatasunaren eta lurren aurkako erasoak dira oraindik ere kolonialismoak dituen jarduteko moduak. Europako biztanle garen aldetik, gure gizartean dagoen arrazakeria estrukturala eta instituzionala salatzen dugu. Batez ere estatu honetako islamofobialen eta politika antimagrebiei dagokienez. Zigorgabetasunik eta justiziarik gabeko gazteak kriminalizatzen eta katzen jarraitzen da gaur egun. Euskal Herriko, Espainiako eta Europako erakunde eta enpresen konplizitatea salatzen dugu apartheid erregimenarekin eta Israelen okupazioarekin. Europako indarkeria xenofoboa
bere mugak eta bere politika kolonial eta genozidak salatzen ditugu. Zapaldutako herri guztiekiko baldintzarik gabeko elkartasuna aldarrikatzen dugu. Ez dago harrotasunik pertsona migratzaileei eta disidentei osasunerako, paperetarako eta etxebizitzarako sarbidea ukatzen zaien bitartean. Bizitza ukatzen zaien bitartean. Ez dago harrotasunik arrazakeriak erasotzen, jasartzen eta erailtzen jarraitzen duen bitartean. Ez dago askapenik antiarrazakeriarik gabe. 2025an oraindik 74 herrialdeetan jatorri kolonialeko legeek gogor zigortzen dute homosexualitatea. Gainera, mundu mailan trans eskubideek atzera egin dute eta diskurso transfoboak instituzionalizatu egiten dira. Ghana edo Uganda bezalako herrialdetan hartu berri diren neurri antihomosexualei Estatu Batuetan, Brasilen, Perun, Erresuma Batuan edo Hungarian dauden lege antitransak gertu behar zaizkie. Eta Argentinan genero identitateari buruzko lege atzindari bat auzitan jarri da. Gaur egun ere, badira kolektiboko kide izateagatik jasarpenetik eta indarkeriatik ihes egitera behartuta migratzen duten pertsonak. Eta bidean eta iristen badira, diskriminazio handia jasan behar dute. Trans eskubideak ez dira ukitzen, baina ez dugu ezer lortuko, dena eskatzen ez badugu. Ez dugu hirugarren lauki bat nahi gure dokumentazioan, mugen abolizioa nahi dugu. Atzerritartasun legeari zua, kartzelak diren ziei zua ere. Bizkaiko E28 koordinadoratik dei egiten dizuegu gurekin altzatzeko, antolatzeko, espazioak okupatzeko, kaleak hartzeko eta erasoi eta fasismoari aurre egiteko. Ekintza zuzenean ez dela gonbidatzen zaituztegu, amorrua kolektibizatzera, disidentzia guztiak sostengatuko dituzten laguntza eta zaintza sareak eraikitzera, eta representatibotik konfrontaziorako urratsa ematera. Desmunta dezagun instituzioa eta ken diezaiogun mozorroa. Ez daitezela gure aldarrikapenez jabetu. Harrotasuna zapalduon indar kolektiboa da. Harrotasuna kalearena da. Harrotasuna geurea da. Harrotasuna borroka da, ez publizitatea! Pingo sinari zua! Gora borroka transmari biboioa! Gora borroka antirrazista! Gora klase elkartasuna! Gora Palestina eskatuta!